joaz, Esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen zokazara eta itotzen nauena ametsak sortu zizkidana. Galtzen dituena. Na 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 na. Venga, guztio! Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itzu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez gero minez eragin didazun egarra. Nire zua itzali da ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara. Venga, eskuien gora publikoak zaudetenok ere bai. Na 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 na. Ondo! Na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia. Une baten sinisteko ez garen guztia. Venga, gora eskuien guztiok! Venga, hori bai! Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itzu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez gero minez eragin didazun egarra. Nire zua itzali da ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara. Venga, gora eskuien guztiok! Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bikain! Torri. Abesti polita eta ahots ederrak gaurkoan. Eta ze dantzare oso ona. Zuek asmatu duzue edo nonbaitetik egin duzue? Asmatu dugu. Asmatu zuek iruna... Bat bideotik. Osea, nahasketatxo bat egin duzue bilotik eta ere zuek asmatutako pausuendatik? Bai, Eta non entzaiatu duzue hainbeste, hain ondo atatzeko? nire etxean. Etxeetan? Benetan esanten dizuet oso ondo atera dala, ez da Maia? Bai, hoxe, Javi, txalo bero bat denez Txalo dut, bero ez bat, da? deneko. Venga, txalo honekin jagurtuko ditugu taldeki dauek ere. Oso ondo egin dute.